zer da bizitza, badirudi, atzo hasi ginela, eta dagoeneko baditugu 10 saio eginak. Bai? Ez dira hainbeste akaso? 10 urte edo. Esan nahi dudana da, Ilaski zure alboan nagoenetik demorak egan egiten duela. Lehiak idea. Pero egia da mutu utzi zaitu dela. Mutu geratu nahi. Gustora ari garela, ganean. Bai. Eta espero gustora ariko direla esan dakoa, gure lehiakideak ere. Maite eta Kristina, kaixo, ondo? Bai, ondo. Hirugarrenez gurean, finalera heltzea falta. Eta diru pixka bat irabaztea, aukeran. Hori da. Helburu hori argi buruan gaur? Bai. Bai? Ea balortzen duzuen? Animo neskak! Bigarren eguna Julen eta Esterientzat eta ia dirua pilatu dauren markagailuetan, 283 euro. Julen laguntza beharko nuke, piropoen aurrean isilik geratzen naiz. Ez dakiz zer esan, horri zer erantzun. Ni ez nahi zona, Ez zona? Ez. Ez zer erantzun beharko nuke, zure ondoan denporaki ez. Barrein eta listo. Barrein eta listo. Orduen ondo. Askotan gertatzen zait hori. Ederto, pentsatu zui, 283 euro txuaz zer egin? Baskai bet edo ingu edo afairen bat edo... Elegantia, Bai, ez da? Elegantia, ondo. Bai. Julen eta ez ikaskideak bikotea de bai, eta arrakastatxo miluzen, ongi etorri. Eta bikote berri bat, Garazi eta Oiane Iruñatik, Arrotxapea auzotik, ongi etorri. Eskerrik asko. Zaletasunak errepasatzen hasiko gara pixkanaka, Garazi esan digute zirkoa gustatzen zaizula? Bai. Hau zenuen harridura zartu duzula datua, Ez nekien. Hala da. Ez nekien esan anuenik, baina bai, asko Bai, esan lasai, elkartzen omen zarete, lagun artean. Bai, lagun artean, bai. Fenomeno. Oiane, zu berriz, atzerrian Euskara irakasle ere aritutakoa? Bueno, behin ibili nintzen bai Argentinan, Euskal Etxe batean. Ze ona. Eta bueno, batez ere aipatuko duguna, aurrez ere. Aurreko miluze hartan izan zinetela zuek, bi saiotan, esperientzia ona antza. Bai. Zenbat urte Garazi Oiane ordutik? Amaika urtetxo pasatuta. Kontatu digute Sanferminetan planeatu zenutela buelta nola bai, ezta? Bai. Bideo bat dago hortik, baina ez duzu jarriko. Erabaki oso onak. Hori da, garrantzitsua, zorte honeskak. Garazi Oiane ongi etorri, eta etxekuei zer esan, basauen zain egon garala gaue bai, jokoan sartzeko miluze astera doa. Kultura, komunikazio eta kirol munduko pertsoneiekin jolastuko dugu. Gure lehenengo proban, azte parea, jaiotza urtea, Antxon Telleria. 93. Urteak bete berri gainera. Bai. Ondo, Maite Kristina, jaiotza urtea, esan alda? 2000koak, misok. 2000koek, Zer den, ondo. jaio daiteke bat. Jaio daiteke bat 2000 garren urtean, pentsa. Ondo, 2000 efektua, pertsoneiekin eta jaiotza urteekin. Jolastuko dugu, nordu Maira? Ni. Pareak osatzeko momentua. Azte parea eta azte pare daukagun, Maite eta Kristina azteko. Bortxe, agertuko dira, eta osatu beharreko pareak begien aurrean, Kristina, aukeratu nahizuna, eta guazen denpara. Maialen Lujanbio. 1939. Ez. Jorge Oteiza. 1973. Ez. Michel Etxekopar. 1908. Kontuz? A ver. Maialen Lujanbio. 1976. Osando? No. Michel Etxekopar. No. Atuleko, Kristina. Lehenbizikoan asko gerturatu eta bigarrenean asmatu, Maialen Lujanbio, hain zuzen, 1976an jaioa delako. Adinkide gara. Bai. Usta ona, Bai. Sekulakoa. Falta zitzaizkiguna gainontzekoak Miren Gaztañaga, 79an jaioa, Michel Etxekopar, 1973an, Jorge Oteiza, 1908an, 2003an zendu zen, Irene Paredes, futbol jokalaria, 1991akoa da, eta Odei Jainaga, 1917koa. Bat, zuzen erantzun da, 10 puntu. Julen, esti, musikazaliek badakit esti filmak asko gustatzen zaizkizula. Bai. Dantzazalie Julen zu, Euskal Dantzak itxasuz? Bai. Bai, musikazaliek, bazaria? Bai, ja, bai. Zentzuten da zuen kotxien, esate baterako? Euskal musiki oroar. Ondo. Ondo, musikarekin egingo dugu jolas, nordu Maira? Arra, Esti hartuleko mesedez, musikari ezagunak eta eurek jotzen duten musika tresna. Jokorako erabili duguna, eta hortxe agertuko dira 6 pareak ia egoki lotzen ditugun denpora.
Joseba Tapia, Trekitixa. Oso ondo. Maurizio Aldeiturriaga, Panderua. Aupa Julen. Izaro Andres, Gitarra akustikoa. Oso ondo. Aitor Gorosabel, Gitarra elektrikoa. Oso ondo. Iñaki Salvador, Pianoa. Lorenekane Villalabeitia, Baxua. Bikain. Oso ondo. Oso ondo. Bikain zuek, eta bikaina musikari zerrenda ere, zuzen Mauriziak panderoa jotzen zuelako, pandero eta hotxa. Izaro Andresek gitarra akustikoarekin laguntzen ditu bere abestiak, Joseba Tapia, tekitilari bikaina, Iñaki Salvador, jazz piano jole aparta, Lorenekane Villalabeitia, baxu jole, taneska oso gatorra, eta Aitor Gorosabel, gitarra elektrikoarekin, 6 asmatuta, 60 puntu! Eta hirugarren parean, automarkak tokatu dira. Zito, Jane, nortu Maira? Ni. Hartu leku garazi mesedez. Automarkak ikusiko ditugu alde batean, eta fabrikatzaile hauen jatorria bestean. Oian sorte hon, garazi ondo ikusi, zerekin hasi, iarrazen edo zein izan leiken, aukeratu, eta denpara. Toyota. Japonia, Bai? Ford. Inglaterra, Ez? Mercedes-Benz. Inglaterra, Ez? Ford. Estatu Batuak, Oso ondo. Seat. Espainia, Bai? Kia. Hego Korea, Bai? Mercedes-Benz. Alemania, Eta Land Rover. Inglaterra. Oso ondo, neska. Bikain! Hasiera izan dugu baldartxamarra, baina gero bidea zuzen hartuta, zuzen Kia Hego Korearra, Mercedes-Benz, luxuzko auto alemaniarrak, Land Roverra Ingalaterran, Seat Espainiarra, Toyota Japoniarra eta Ford Estatu Batuetan sortu zen. 60 puntu! Land Roverra. Ze lastima, kantatu nahi dute beraiek ere, baina ezin dute, zauren egon behar da, isil-isilik. Ados, Julen? Isil-isilik. Trampa txiki bat izan. Eta emintzioka, hasiko gara noski Maite eta Kristinarekin, nor bidaliko dugu maitxora, Kristina joango da, fenomeno, 4 kontzeptu, horietatik 2 emintzioka, beste 2 marrazki bidez. Denbora, Kristina. Marrazkiarekin hasi gara. Itxoin. Beste bat. zulo bat, Aldatu? Paiazoa, sudurra, Oso ondo? marimototx, Oso ondo. Kain. umia, txirrestara, parkia, Oso ondo. Hau bonazkak. animal bat, txakurra, katua, eusangua, Ez da ingaizkidari. dragoia, zulo bat, berde beste da, kakalardua, Hor ja ari gara, aldentzen bai. beste. Aldatu? zulo bat, erlojua, Bero? ordua, Ez, hazen zuen. Iparrorratza. Eta, bai, animalia tigrea zen, egia da, Kristina, dordoka, kakalardoak. Aizian eriak, anima. Abstrakto aldera egin dugu, pixkanaga. Oso polita Kristina ikustea hori bai, ume baten ilusioarekin parkean jolasean. Zatoka, zoragar. Neskak bi oso ondo, 40 puntu zuen markagailura. Julenek, isil-isili jarraitzen du. Orain izketan azteko tartea. Imintzioka hori bai, esti hariko da? Bai. Fenomeno, hartu lekua esti. Eta guazen ba. Orain bai, Julen esan bezala, bota proposamenak. Guk ere laguntzeko bidea izan dezagun. Esti maitxoan, 4 kontzeptuak bertan. Denbora. Pertsonia. Frakak, hankak. Orkatiak, jantzi.
Beste bat. Marrazkira guaz? Frakak, kantzontziluak, pertsak, bikinixa, traje bainua, Oso bainujantzia. ondo, bainu jantzia, ondo. bale? Animalixa. Astua. Oso ondo. Animalixa, katua, arratoia, xagua, xagua, tigria, zugia, Berriro azteko aukera dago, esti? Bai. dordokia, Ez? Ondo. hipopotamoa, Oso ondo. Sekulakoa. olagarrua, dantzarixa, danza del vientre, Ez? besoluzia, egaluzia, Eskeleto bat. Oh! Ezurrak. Eskeletoa mugi arazi du, eta dantzan aritu da, baina etzen sabelantza. Marrazten oso ondo, esti? Ondo, ondo. Hiru asmatu eta 60 puntu hau pazuek. Eta errotxapearren txanda orain, Garazi eta Oiane, nor jarriko dugu dantzan? Ni berri. Garazi, barkatu. Garazi, hartu lekua, oso ondo? Zalantzarik egin gabe, gauzak ondo argi zen dituzela etorri zarete. Ea ba, zer moduz modatzen garen, Garazi leku hartuta. Denbora! Txita, Ez? loroa, Oso ondo. usoa, Oso ondo. Oso ondo Garazi. platera, janari bat. Bero? Pintxoa. Bero? Pintxo daztaketa, ez dakit. Zer da hori? Platera. Pintxo bat bota. Patata tortilla. Ez? Ez. Beste bat. Atzera, ez dakit nola. Zuaitza, egan, erlea, ipotxa. Beste bat. Denpona baitzen. Oso ondo. Kalambrea. Bale. Hartuleko Garazi, oso ondo. Kroketa. Geratu zaigu asmatu barik. Bai. Eta lorategia be bai. Oso poetikoa izan da hori da. Baina ikusteko ederra, batez ere, kroketa nola bideratu duen pintxoa kopa txiki baten aldamenean. Oso trebe. Bai. 40 puntu hau pazuek. Eta puntuak biltzen jarraitzeko momentua, hitz eskutuarekin. Batek gakoak eman da besteak asmatu. Nordu maira. Nik berriro. Kristina, hartu leku emezedez. Eta esandakoa horre eskutatuta daukagu hitz bat, eta ia txandaka asmatzen dugun denpora. Etxean, sukaldea. Nerian, terraza. Balkoia. Beste bat, Bai, hitz bakarra. paso. Eguna, Etzan, oea. Zuaitzan, amaka. oso ondo. Argia, bombilla. Piztu, kablea. Eutzi, paso. Linterna bat, zen. Animalia, txerria. Paletak, xagua. Politxa, untxia. Oso ondo. Kristina, mesedez. Untxia politagoa guretzako ere badela, paleta polita hoiekin. 2 zuzen ozkatuta azkenean, 40 puntu. Julen hitz eskutuaren bila joateko momentua, Nordu maira. Neu. Ez hartu loko mesedez. Ez gustu hartu dio paseatzeari, miluzen, ederto? Bortxe, ia zeuen arteko feeling hori erakusten duzuen, denpora. Supermerkatu, eroski,
Ara, Fan. zetara. Erosi. Osondo? Hain. Ordue, Erlojua. Osondo? DNI, Txartela. datuek, gurasuen, negue, Hotza. muñekue, Olentzero. egualdize, Elur Panpina. Panpina. Bitz jarraian ezin da. Hartu leku ezi, bai zuri eta bai Juleni gertatu zaizue bitz jarraian ez. Papaso bat edezan tartean. Panpinik gabe, elurra bera zelako elurra. asmatu beharrekoa, hori da. Baina oso ondo hasi zaretenez, hasierako bi horiek, ondo erantzun da. 40 puntu, zuek ere. Grazio, Oiane, hitz eskutua hau berritasuna da, iaz lan moldatzen garen nordo amaira. Ni. Oiane, hartu leko emezedez. Ia egiten dugun, banaka, utxik ez emateko guraldetik bebai, eta zalantza izan ezkero txanda pasa egiteko aukera bebai. Hau Oiane, denpra. Itxasoa, Ura, nabigatzeko, itsasontzia. Osondo? etxea, Teiatua. erosi, Berria. bestea, Zarra. paso. Alokairua zen. Entxufatu, Piztu. luzea, Kablea. Bale? musika, Eskola. notak, Ezaki paso. paso. Solfeoa. Zu, Ni, ikasketak, zuzenbidea, lanbidea, idazkaria. Hartu leko emezedez, abokatua. Bai. Ikasketa zuzenbidea bai, baina Ja, bai. ofizioz idazkaria abokatua gabe. Baina ondo, datu asko dakizkigu ja, garazi zuzenbidea ikasi du eta idazkaria da, ondo. Hori da, eta bi ere zuzen erantzun dituzuela badakigu, beraz, 40 puntu. Markagailuak nola dauden jakiteko unea da. 90 puntu ditugu Mendaron, Oñatin eta Arrigorriegan 160 puntu, eta Iruñean 140 puntu. Zono! Bale, triboren berbak, neskak oso ondo moldatzen zarete triboren berbetan, eta hori erakusteko momentua da. Eta badator lehenengo taula denpora. Erraz izutzen den pertsona Irun berrin. Pelafustrana. Eskatima hegoaldean. Lizkarra. Sarri Ondarroan. Eropilua. Erraz izutzen den pertsona Irun berrin. Pelafustrana. Eskatima hegoaldean. Lizkarra. Sarri Ondarroan. Lantzin. Iruzturra Zuberoan. Otzoa. Ez? Julen, Erraz izutzen den pertsona Irun berrin. Pelafrustana. Eskatima hegoaldean. Lizkarra. Sarri Ondarroan. Lantzin. Iruzturra Zuberoan. Europulio. eta okerra Aizitea. Lastima, azkena oker eman baitugu Julen eta puntu horiek galdu ditugu, baina ikasi dugu zerbait, nero nahi behintzat, pelafustrana, naizela. Erraz izutzen den persona, Bai, tarteka. Lantzin. Lantzin. Punturik ez dugu banatu, lastima. Julen esti bigarren tabla zeuentzat, benga Julen eutxi, Balator, bigarrena denpora. Itzali mutrikun. Mantzangatu. Ez, itzali mutrikun. atzen, Zirri egin Hondarribian. mantzangatu, Burrun bada etxarri arana zen. saldartzioa, Ez, itzali mutrikun. Garazi? Atzen, Zirri egin Hondarribian. mantzangatu, Burrun bada etxarri arana zen. zaldartzioa, Itzali mutrikun. atzen, Zirri egin Hondarribian. mantzangatu, Burrun bada etxarri arana zen. urguluntzia, Maite? Itzali mutrikun. Atzen. Zirri egin Hondarribian. Angantzatu. Sartua. Itu gara puntuekin mantzangatzen, gu ere. Azkenean errebote asko eta bueltan Maitek eta Kristinak. 20 puntu!
Eta hirugarren taula dator, Iruñetik hasiko gara neskakia gertatzen da, nia puntuak zeuentzat geratzen diren, komeni, elkarren ondonduan daude markagailuak eta. Garazi, guazen, denpora. Alua, Aramaion. Turtukina. Txirristegin, Azkoitian. Zipriztina. Alua, Aramaion. Turtukina. Txirristegin, Azkoitian. Lapratxegin. Zirikatzailea, Leitzan. Tentapatxikoa. Negarra sarri darabilen umea, Bakion. Popotea. Ez? Maite? Alua, Aramaion. Turtukina. Txirristegin, Azkoitian. Lapratxegin. Zirikatzailea, Leitzan. Tentapatxikoa. Negarra sarri darabilen umea, Bakion. Tretokospoa. Mozkorra Mailabian. Irakurri ere modu xeleurrean egin dugu, baina tretosoa zen aurrekoa. Azkenean, errebotearen bueltan. Lau zuzen erantzun dituzue, 40 puntu zuen, za? Eta markagailuak onela geratu dira. 150 puntu Maitek eta Kristinak, Julenek eta Estik 160 puntu, Garaztik eta Janek 140. Eta izango da orain arte gertuen edo hurbilen izan den markagailu sorta Garazita Oian Larri, baina bukatu da. Ai, Garazi Oian ezepen ematen dira. Bai, azkenean. Bai, eta zeuek begiratzen eta zeuek erantzuten eta esaten nion neure buruari, bai, gogoratzen ditut, Bai, Garazi ez da, Oian, bai, ez da. irribarre hori Garazina, bai. Bueno, zen buruzko esperientzia laburra, Bai. baina eskertzen da, zemaitasunekin gogoratzen dugun danok Miluze Garazi. Bai, oso ondo ginen. Eta badaukagu aitzakia gainera, berriro ere denok elkartuta San Ferminetan aritzeko. Hori bai. Dos? Garazi Oian mila eskerretu Zuei. zierren, eskerrik asko. Orde. Eta aurrera egin aurretik Ilaski, galdera bat egin barra izut. Esan. Pozik zaude zure aseguru etxearekin. Bai, ez dakit. Badirudi ofizio berri bat hartu dela orain ez. Kontua da, Deban, badela aseguru etxe bat, aseguru etxe izateaz gain, euskaltegi funtzioa ere betetzen duena. Interesgarria oso, nolabait bere bezeroak aditz trinkoen erabileran trebatzen dituelako. Oso ondo. Ikustagun Deban, aseguru etxe honetan, gazteleraz, ze kartel topatu dugun, ze testu, la aseguradora de más confianza, donde te atienden personas. Eta personas, letra larriz idatzita. Oso Hori ondo. da, Bai. esaldiaren funtsa, mamia, nola Bai. baita, ezta? Bueltan, euskaraz onakoa jarri dute ordea. Aseguru etxe fidagarriena, pertsonek hartatzen baitzaituzte, maiuskulan baitzaituzte. Adiz trinkoa nolabait azpimarratu eta Ondo. seguruak izateaz gain, pertsonaperatzeko. Oso, no? Pertsonak ez. Ez, baitzaituzteak gehiago. Bai. Oso ondo. Unai, Morazari eskerrik asko argazkia bialtzi harren, eta zuek badakizu ez azpikiak behar ditugu, eta ze gustora jasoko ditugun, zuen proposamenak jarri harremanetan geurekin. Bigarren fasera goaz, bi bikoterekin geratu gara, eta markagailuak zeruan ditugu. Zerotik hasiko gara barriro be puntuak biltzen. Betikoa, komeni puntu asko biltzea, bestak beste, sokatiran, orain eskuratzen dituzuen puntu horiek izango direlako, gero zauentzat geratuko direnak. Ados, Maite eta Kristina, definizioekin hasita, irakurriko izkizuet, eta zuek, hor pista modura dauden izkiak baliatuta, osatu kontzeptuak. Demora, Maite. Armi-arma sarea. Amarauna. Marauna, infinitua dena. Zer da, Kristina? Infinitua dena. Infinitua hau da. Infinitua, beraz, amaigabea da erantzuna. Kristau erlijioan betiko zigorraren lekua. Infernua. Infernua, bai. Fikziozko kontakizuna? Kondaira. Kondaira, bai. Gorputz osoan zehar daukagun likidoa. Ze likido daukagu? Gorputz osoan? Odola. Bai. Odola beste baten gorputzera igaro araztea? Batetik hartu, besteari eman. Transfusioa. Ai, parkatu neskak barriri elzen egon naiz. Kristina, hemen dakot. Transfusio ere ezin iritsi, lau bai, oso ondo 40 puntu, zamarkagailura.
Eta hemen, bueno, gero izango dira, puntu transfusio batzuk, baina komeni Julen eta Esti soka ondo luzatzen hastea. Zuek ere prest? Bai. Denbora. Julen, ahotik sua darion mitologiako piztia izugarria. Erentzugea. Bai, erentzugek bat baino gehiago izan dezakete. Burua. Zuzen, talde bati agintzen dion pertsona. Buruzagia. Buruzagia. Eta unibertsitate fakultate bateko burua dena? Dekanoa. Dekanoa. Ikasketak amaitzean lortzen den titulua? Gradua. Zuzen, giza gorputzaren atzeko aldea. Atzean? Zer daukagu atzean? Julen begira. Bizkarra. Eta bizkarraren goiko aldea? Sorbalda. Bai. Sorbaldan hartuko nuke gustora. Masajea. Zuzen. Eta masajea egiteko erabiltzen da? Julen? Ez. Ez, Lastima, Itotekide izan da, Claro, galdera dalako zuen masajie zer? Olio barik. Bai. Julen pentsakor geratu da. Ondo, 7, 70 puntu. Hieroglifikoetara goaz. Garunetan masaje txiki bat, neskak. Eta hieroglifikoek, gordetzen dituzten puntu guztiak biltzen ditugun. Venga, Maite, Kristina, lehenengo badator, denpora. Don Emiliagaren ondoan, Iandia, Don... zer egiten dabil? Agurtzen, Agur? agurria, agurrandia. Agur? Agurria, Non dago? agurrandia. Eskinan, Don Emiliagaren ondoan agur? Hori in ikusten genuen, agurain. Bai, ikusi dugu? Bai. Orain bai. Askotan, egia da. A-I barruan, A-in, joku horiek ondo presente izan. Bigarren hieroglifikoa, denpara. Mendiranoa, Gibel, bai? gibel, lala. Gibel, lala. Gibel, Berezia da, gibel hori, gibel beltza, gibel... nolakoa da? Gibel urdina... Gibel urdin, bada erantzunaren zati. Gibel urdina la... Gibel urdin, bila. Mendiranoa, gibel urdin bila. Aitortuko dizuet, atzo jan nituela. Uste nuen bila joan zinela. Ez, bila ni ez. Nik Doala jan beste bat. Bai, Ze honak, naski bat, bai. Beste batek ekartze dituenean batez. Bai, nire kasuen beti dana. Horrela. Neskak, Maite Kristina, 3. nahi du zuek asmatzie. 3. hieroglifikoa, denpora. Fermin Muguruz agertu da gaur. Amairu karri... Ez, zer da? Amairu ez. Egutegia. Ez da. Kalendarioa. Ez. Eguna. Amairua zeda. Egun baderantzunaren zati? Zer? Egunak... Egunarria. Egunarria. Egun baderantzunaren zati, egun bat genuen hor. Egun ka. Egunkaria. Rianariak enduta. Rian. Bai, egunkarian. Ikusiko dugu, akaso, Fermin Muguruza eta Rianaren arteko elkarlan bat? Agian, Blakiz Beltza Irun. Agian. Zuek ikusi punturik ez, tamalez, bat ere. Julen Esti, puntuak baten batek bilduko ditu, bestela sokatik gabe geratuko gara. Julen eta Esti, hieroglifikoak datoz, bai? Lehenengoa, denpora. Gorritu zaio. Belauna. B baderantzunaren zati, nolakoa da? B handia, B... Begia. B? Handia, B handia. Handia ez? Belarria. Belarria bai. Letra larriz idatzita, maiuskulaz larriz idatzita zegoen B hori, da bilatzen genuena, Belarria. Ondo? Julen zer? Txundituta dago, bere asmatu izanarekin? Zupituki. Zupituki! Begira, zuzen hori ere. Bigarren hieroglifikoa badator, denpora. Portutik sartu da. Batean. Ia, ze ikusten da? Bat, Baten, bat... Ez, baten ez? enba... Enbat, bai? Enbata.
Enbata. Ibai. Eizkian bata zegoen en bat. Enbata. Oso ondo. Masajeak ez, baina eroglifikoetan prestaketa lan bat egonda hemen, eh? Bai. Ondo, hirugarren eroglifikoa be badator, denpora. Zein jatorrak diren? B. Ze animalia da hori? Trikua? Mutrikukoak. Mutrikukoak, oso ondo. Deia, oso ondo. Deiak mu egiten du, trikua, mutriku eta koak. Hortxe, koko erdiak genituen, koak, ederto mutrikukoak. Egia da, Kokoak eta puntuak eta denak janitu zuen da. mutrikuarrak oso gatorrak. Oso, bai. Eta Julen eta Esti oso trebeak, 80 puntu. Hau zartuko nintzoteke esaten guapa dio, bai. Denak, oroar. Nire esperientziaren arabera, mutrikukuek... Batzuk ezagutu behar izan da, guapoenak Oso ondo, ezagutu. bai. Aukera izan da. Eta bi hurrienak ere bai. Esaldiak bezalaxe. Kristina, Maite, zer diozu, Baietz. Baietz. Bai, mutrikuarrak jatorra dira. Bai. Eta esaldi hauek ere bai. Goazen denak antolatzera, bokalez osatzera, eta puntuak biltzera. Hori data importantena orain. Denbora. Maiaren Maiaren inguruan. pasatzen. Ez, maiaren inguruan. Orduak. Pasatzen. Ez, orduak. Jan edanean. Pasatzen. Dituen pertsonak. Izan ohi dira. Izan ohi du. Vale. Hori da, du zegoen. Izan ohi du. Zono. Proba honetarako gomendioa, lagun gomendioa. Kendu, jakie. Bai, ez da? Bai. Kenduko dut. Kendu. Gero mikrofono eta. Kenduko pena. nuke, Pena. Gero hartuko dut dutxa bat eta listo. Ondo. Bigarren erako prest. Ea ba, denbora. Lapurdin. Ez da lar. Ez da lur. Lurpean. Ez da lur. Larpean. Ez da lar. Lor. Lorpen. Lorpen. Eta Lorpena. Lorpenen. Bat. Ai. Lorpenen bat. Erdi etxe duenak. Lorpenen bat. Eta ba. Antolatzen hobeto. Momentuz, ea hurrengoarekin. Denbora. Eltzean Ez. Pilotan. Pilotan, zalek. Ez, pilotan. Pilotan hogeita Batgarren. Tantora. Eltzean. Txalotzen dute. Eltzean. Zalek. Txalotzen. Dutena. No, bikain. Vale. Aite, Kristina, vas a bete pilota zalea? Ez. Bueno, pixka, venga. Pixka bat. Bokalak orain. Ados? Denbora. Gastronomiak, bukatu? Gastronomiak. Bokal bat bukaran? Gastronomiako. Eder. Ez da eder. Edu. Eta gero? Ez da edu. Edari. Alkoldun. Zegoen. Ez da zegoen aurretik bokal bat? Ez. Ez. Zagun. Ba, birekin geratuko gara. Eta 60 puntu zuen markagailura, neskak. Maiaren inguruan, orduak janedanean pasatzen dituen pertsonak izan ohi du, pilotan 21. tantora heltzean, zaleek txalotzen dutena. Zer? Ez ezakigu, maiaren inguruan. Ez dakigu? Poza. Poza, gauza ederra, Ba, oso. Ikus dezagun? Sakea. Sakea. Gastronomiako edari alkoldun ezagunena Japonian. Eta gero poztu egiten dira. Egandakoan, baina... Komodinik ez, neskak, eta orain arteko lanak bete eta orain sokatiren zain egon behar. Julen eta Esti, ea, soka luzatzen dugun, zuen esaldiak prest. Denbora. Sekulakoa. Ez. Sare. Ez. Bideo. Bideo birala. Bitartez. Ez. Bideo. Bideo batek. Batek. Sekulakoa. Egiten du. Ez. Sekulakoa. Izaten du. Sare sozialen. Bitartez. Birala egitean. Sartu da. Bai. Sartu da. Behin egongo, jongong gure alde, txalo egin behar. Horita esaldia, behin egongo jongong gure alde. Ba, txalo egin beharko dugula. Sano, lehenbiziko osatuta. Ea bigarrena.
Demora. Lezon, Ez da lezon, bi bokal tartean. leizean, Leizean. isilik, Isilik. egon, ezean, gertatzen den Gertatzen fenomenoa. den fenomenoa. Oso ondo. Fenomeno, zuek ere. Bale? Julenezki, nazaladan, abiada hartuta. Hori, bai utzi Julen horri. pentsakorre, Konzentrata. Lanak aurreratzen nola baita, ezta? Bai, eta pentsakor, eta... Carpe diem, oraingoa, Rodenen postura. Orain oso ondo. bai. orain esaldi hau. Ea ba, demora. Erabiltzen, Ez. inguruko, Zaguzarrek, Ez, izurdek, eta eta saguzarrek erabiltzen, erabiltzen. Dute, inguruko, distantziaren distantziaren berri izateko. Oso ondo! Batetik bat, bitik bi, irutik iru. Ja, borobilduko bagenu ariketa, Lautik lau, Bai. polita litzateke. Ea ba, goazen hortara. Demora. esko, Ez da ez, izki, izki. mota, Ez da mo, ez. Meta, ez da meta, muta, mutua, mutua. kenduz gero, Kenduz gero, Gipuzkoako Gipuzkoako udalerria. udalerria. Aupa! Hori, Julen eta Estibikan. Eta Laurak asmatuta 120 puntu zuen markagailura eta pistek diote, bideo batek sekulakoa izaten du sare sozialen bitartez birala egitean, leizean isilik egon ezean gertatzen den fenomenoa, izurdek eta saguzarrek erabiltzen dute inguruko distantziaren berri izateko, izki mutuak enduz gero, Gipuzkoako udalerria. Zer da? Oihartzuna. Oihartzuna. Ikus ezagun? Bai! Oso ondo! Komodina! Julen eta Esti, komodina sokatiren erabiltzeko gero. Eta sokatirara bidean, markagailuak Maite eta Kristinak 100 puntu, Julen eta Estik 280. Ba, sokatiran ikusiko dugu zer gertatzen den, honek erabakiko duelako finalera ze bikote doan. Sokatirara goaz. Punturekin. Maite Kristina, zeuekin hasiko naiz galderak egiten, txanda pasa egiteko aukera, erantzun azkarrak komeni, eta besteen puntuak biltzea bebai. Hasteko prest? Guazen, denpora. Nola deitzen zaio ikatza egiteko eratzen den egur metari? Txanda pasa. Txondorra, zein urtarotan egiten da herri urrats? Udan. Udaberrian, garai bateko oinarrizko hezkuntza orokorrak zenbat kurtso zituen? 3. 8. Plie egiten ari bagara, zer dantza disiplina egiten ari gara? Txanda pasa. Baleta, zer aztertzen du mikologiak? Historia. Berretxikoak, Europako zein hiritan jokatuko dira 2024ko Olinpiar Jokoak? Barcelona. Paris, nire aitak 6 hamarkada bete behar baditu, zenbat urte beteko ditu? 60. Oso ondo. Ez gara bereziki finasi, 100 puntu, Puntu guztiak galdu ditugu, sokaz erabat bestaldera pasata daudelako, Julen eta Estiren aldean eta gainera eurek komodinaren jabetza ere badaukate. 78 segundo, sokatiran jarraitzeko. Julen eta Esti, zuen txanda orain. Denpora, gona luzea du eta mila motza urrutitik entzuten da haren kantu hotxa. Zer da? Kanpaia. Oso ondo. Neskak, denpora, zenbat daude elektrizitatearen hitzean? 4. Oso ondo. Julen Esti, denpora, zein da Europako mendirik altuena? Paso. Elbrus, nola du izena odoleko glukosa apaltzeko balio duen hormonak? Bilirrubin. Intsulina, nola du izena Euskal Herriko zaldi arraza autoktonoak? Komodina. Potxoka. Bilirrubina ere jaisten hasita digu. Bai, Eta aipatzen dugu aldiro, Erantzuna paso, txana pasa ezezkoa bada, esan berehala. Ja. Segundo horietan puntu asko galtzen direlako. Komodina agortuta, 54 segundo aldea, nabarmena orainik ere. Maite, Kristina, animo. Denpora, zein izen ez dira ezagunak ordiziako aizpa tiktokerrak? Twin Melody. Oso ondo. Julen Esti, denpora, realean zein postutan jokatu zuen Eduardo Txillidak? Atezain. Oso ondo. Maite Kristina, denpora, zer dira Frozen eta Anna beraien artean? Aizpak. Oso ondo. Bueno, eta sokatira parez parekoa, Naiz eta soka erabat beste aldera etorrita dagoen. Azken
Segunda hau eta mintzat, fin gabiltza. Segi horrela, Julen eta Esti. Julen Esti, guazten denpora. Goiaren pilotaren jokua kuadroan zein modalitatetan ari dira jokatzen. Errekatu, errepikatu. Goiaren pilotaren jokua kuadroan zein modalitatetan ari dira jokatzen. Paso. Palan. Hala. Nork irabazi zion Davidek? Nori? Goliat. Bale. Maite Kristina, prest? Denpora. Zein da Tolosan jaiotako Euskal Herriko sopranorik ezagunena? Paso. Ainhoa Arteta. Gipuzkoako zein hiritan dago Oiaso museoa? Paso. Irunen. Pailarik elegoke osagai hau gabe. Zein? Arroza. Bale. Eta begira, segundo baten faltan, 26 puntu Maitek eta Kristinak, 354 Julen eta Estik. Gozatu segundu hau? Aber lortzen dugun? Bai. Denpora, zein da Bilbao, New York, Bilbao, Bilbao, egilean? Kirmen Uribe! Eta honen bestez, oraintxe errepasatu ditugun arren, Maite eta Kristinak sokatiran 27 puntu, Julen eta Esti bikain 353 Maite Kristina! Zemu sarna sartuko dugu, sofritu dugu programa honetan, Bai, sokatiran beti. Sokatiran beti. Unoste egingo dugu, entrenatu. Kristina ez da guzterik. Hori da. Bai, ez da? Eta urrengo miluzena elkarri ikusi, hori ere garrantzitsua Bai, data. bai. Hau paneska, Oikote. girarte. Eta iritsi gara finalera zaguaren bila abiatuko dira Julen eta Esti, sokatiran gailendutan nagusitasun osoz gainera, 353 puntu eskuratu dituzuelako, hoiek euro bilakatuko ditugu, eta aurrez zenitu zenei batuta, denera ja dagoeneko irabazita, 656 euro! Hau batzu, Oso, no? Baina esan dagoa, helburua zakua da, eta ikustagun gaur zakuan zenbat diru daukagun, 6.200 euro! Nola ari den hau buzuzen, Ondo, Euskal Herriko ikusentzunezko komunikazioko azken kurtsoko ikaslea gure publiko hau batzu, Eta animo! Eta guztia prest guk hemen, zakuaren bila joateko, bagoaz. Gaurko eremuak. Kanada, Mexiko eta Chile. Euskararen antzera, gurearen egoeran dauden hizkuntza gutxituei buruz arituko gara. Amerikako jatorrizko hizkuntzak kokatu beharko dituzue gaur egungo 3 estatutan. Kanadan, Mexikon eta Txilen. Hizkuntza gutxitu askoren kasuan bezala, hauetako zenbaiten biziraupena bera ere kolokan dago. Bai? Ba Ameriketako jatorrizko hizkuntzekin egingo dugu jolas, 6.200 euro jokoan, zortarik onena Julen eta Esti eta badator lehenengo hizkuntza. Nahuat. Zer. Zaila. Gaur egungo Kanadan, Mexikon edo Txilen. Kanada, esango nuke. Baina ez dakit zeatik. Nahuat. Kanada. Venga. Kanada. Kanada. Urrengoa. Maia. Mexiko, ez? Izango da. Maiala. Mexiko. Mexikon. Badator beste bat. Mapudungun. Kanadan, Mexikon, Txilen. Nik ez da izatik Txilero Mexiko jarri Bai. duen, eta geixo Mexiko aldea tiratuta baina. Bai, Bai. Mexiko. Urrengoarekin goaz. Kri, hizkuntza. Kri, esan da ez da Kanadakin geixo igual. Ja. Inglesa hitzek. Bai, inglesatik. Baina, kao, beste hizkuntza. Ja. Kao, hori da zentu. Ez dakit, Kanada, ez? Bai, emon. Eske... Kanada. Kanadan, jarri dugu. Jarraitu egingo dugu, eta hurrengo hizkuntza.
Aimara. Hau esan xat. Ara, bai. Ez dakit nagoa. Aimara hizkuntza Kanadan, Mexikon, Txilen. Txilea, Mexiko zen. Bai. Txilea? Zer? Nolzen duzu. Bai. Segi. Vale. Txile. Txilera. Bialdu dugu. Urrengo kontzeptua inuktitut. Kanadan, Mexikon, Txilen hizkuntza gutxituekin ari gara. Igual Mexiko. Jolasean. Bai. Bai, no hori pentsatu. Amerikako jatorrizko hizkuntzak Vale. izan direnak. Mexiko. Mexiko. Mexikon. Azkena. Rapa Nui. Ja. Ni Kanada menek jarriko uste izatik, baina... Txile. Txile? Momentu. Hala. Vale. Txile. Txilen. Zemuzko bidaia egin dugu. Txilen esti. Rarua. Osea, ideari pez. Baina, bueno. Hizkuntza gutxitua batzuk ezagunak bai. Baina, Bai, klaro, zen, non kokatu. igual. Kanadan, Mexikon, Txilen, hortxe Baina, gure 3 proposamenak. Rapa Nui. Txileko hizkuntza alda, Rapa Nui? Bai. Zuzen, Pazko uharteko jatorrizko hizkuntza da, hain zuzen, Rapa Nuia. Pelikula asko eta dokumental asko egin da, Rapa Nui moaiak eta. Mundu handi horiek eta... Julen, Maiak Mexikon? Teipa. Zakigu? Maiak Mexikon? Ikus dezagun? Bai. Ei, eta 6 milioi hiztun baino gehiago dituen hizkuntza da, arna sartu du. Bai. Ea ba, Ezkontz bidaian Mexikora. Txitzen hitza eta maia zibilizazioa ikusten, bai, ezta? Gurasuek fanzien han ingurura eta ez dakit. iritsi da zerbait orduan. ezta? Aimarak. Bastante ezagunak be bai, Txilen jarri dugu Aimara. Bai? Oso ondo. Bikain, eta komunitate zabala hemen ere guztira 2.200.000 hiztun inguru dituelako. Kanadara goaz, Kri hizkuntza jarri dugu bertan, ahoskera gora eta bere bilizarete. Sasi teoriak. Sasi teoriak, baliogarriak kasu honetan? Ikus dezagun? Bai, Ai, trukakia dator. Nahuat, mapudungun eta inuktitut. Aldatzeko aukera, Ez, ezta. damutu barik, Julen. Ez dela gero... trukakirik ez duzu erabiliko sekulazioek. Trukakiek enduko dugu. Bai. Nahuat, Kanadako hizkuntza jarri dugu. Nahuat, Kanadan zuzena da. Ez, Mexikoko hizkuntza zen, inuktitut bai Kanadan eta mapudungun Txilen. Baina beste batez sekulako saioa eginda, 656 euro pilatu dituzue. Julen esti, bikain, bigarren egun esandakoa, bigarren finala, oso ondo zabiltzate. Bortxe, gure hizkuntzare geurie, entzun, gure hizkuntzarekin aitatuta, aiba, balezpada ito barik. Oa, jaterako? Ez, jaterako ez, naufragoak ito barik, gaur, ETV-ren reality berriaren estrainua naufragoak badator Euskal Telebistara. Ez galdu, orantxe, agur! Hore.